Hemen ditugu Sabina Endara eta Xabier Arluxet, biak dira bizi kolektiboko kideak. Bizi kolektiboak bigarren aldia du, jakin jardunaldi hauetan parte hartzen duela. Orain dela 3 urte ere Xabier hemen izan genuen. Bueno, bizi mugimenduak egoitza Baionan du eta mugimendu altermundista gisa definitzen du bere burua. Eta altermundista izate horretan, bueno, horre alternatibaren berri edo kokapenaren berri ematen digu, baina ekologiari eta ingurumen justiziari eta bueno, ekologiak sortzen, krisi ekologikoak eta klimatikoak sortutako, eratorritako arazo sozialei bueno, hainbat erantzun praktiko militantziatik eta kalean egotetik eta bai diskursotik eta bai egitetik erilkatzen dituzte. Eta, bueno, bien artean emango digute hitzaldia eta honako izenburu hau jarri diote, larrialdi klimatikoa, metamorfosi ekologiko eta justizia sozialaren aritik borrokatzen. Hau da, eraldaketa ekologikotik eta justizia soziala erdigunean jarrita. Nahi duzunen? Atxaldeon deneri, mila esker bizi elkarteari gomita luzaturik. Beraz, bi bozetan eginen dugun lekukotasun honetan, hiru ardatz diorratuko ditugu. Beraz, lehenik klimaren arloan justizia sozialaren aritik ari den bizi mugimenduaren ezaugarrien aurkezpena. Bigarrenik, iparaldean, udaletxean eta lurralde mailan bizi mugimenduak tokiko autetxiekiko daraman lan bereziaren ezaugarriak. Eta hirugarrenik, Ipar Euskal Herriak dituen berotegi efektu gasen, imisioen, iturri nagusiena den garraioen arloan, biziren lan egiteko moldei buruzko hausnarketa bat. Beraz, zer da bizi, lehenik. Bizi 2009an sortu zen, Ipar Euskal Herrian, eta aldaketa klimatikoaren kontra borrokatzeko. Arazo hau borroka guzien ama gisa identifikatu dugu. Beste guziak balditzatzen dituen borroka gisa, demokrazia, bakea, justizia soziala, eskubideen berdintasuna, pobretasuren kontrako borroka eta abar. Arrigarria da, hain denbora laburrean eta hasierako militante talde txipi batek bultzaturik lortu den ekintza maila. Gaur egun 700 bazkide gira, eta estimatzen da laurden bat hau bizi edo belarri prest dela elkartean. Beraz, ezaugarri nagusiak, gure ezaugarri nagusiak, erronka klimatikoa eta justizia soziala lotzen ditugu. Guretako ekologia krisiak ertsiki lotuak dira ekonomia eredu batekin, aipatu duena, kapitalismoa, aipatu duzuna. Eredu horrek beti labazi gehiago bilatzen ditu, gutiengo tipi baten zat, planetaren kaltetan beti. Lurraren mugak zartarazten ditu. Ondorioz, lurreko bizi baldintzak zalantzan ezartzen dira. Aberatzen eta pobrean arteko desberdintasunak handitzen ari dira gero eta gehiago. Guk beste eredu bat eraiki nahi dugu. Diendartea eta planeta errespetatzen dituena. Bi logika desberdin badira, eta guk erakutsi nahi dugu beste mundu bat posible dela eta abian dela. Alternatiba hainitz abiatuak dira eta elakargarriak dira. Zorion iturri izan daitezke. Bai? Bai. Beraz, bortizkeriari gabeko mugimendua da. Erran nahi du desobedentzia zibila erabiltzen dugula, baina bortizkeriarik eza deliberatuaren eredua segituz, guk pentsatzen dugu estrategikoki gehiago irabazten dela bortizkeriari erabilik gabe. Beraz gure elkarteak bortizkeriarik eza sustatzen dugu, Ipar Euskal Herrian eta frantses estatu osoan. Beraz, ikusten duzuen bezala, argazkietan,
entxeatzen gara beti ekintza originalak eta umoretsuak egiten. Umorea tresna gisa baliatzen dugu, eta fama guzizona ekarri digu jendartean. Hor ikusten duzu miarritze, ama Birginaren irudia, eta Baiona miarritze ere azpian, bisiketa bide faltsu bat eginez bisiketez. Diendearen arreta pizten dugu baina mezu argi baten pasarazteko. Beti kanpaina landua izan behar da. Mamia eta itxura lantzen ditugu beti. Aldi berean, bertako eta munduko mailako ekimenak lotzen ditugu. 2009ko Kopenhageko gailurraren kadietara, nazioarteko mobilizazioen testu inguruan sortu zen bizi. Eta hastapenetik, loturak izan ditugu nazioarteko plataforma guziekin. Baina argida gure ekintza ipar euskal herria dela, gure komunikazio guzia elebiduna da, euskaraz eta frantsesez. Tokiko gaiak lantzen ditugu, adibidez, trantsizio ekologikoaren bultzatzeko lan garatzitsuak eramaten ditugu, udale etxekin. 2014an hasi ginen eta duela gutxi 2020an metamorfosi ekologikoaren ituna izenpetu dugu autetxi guziekin. Guziekin ez, erranen dugu gero. Horra, beraz, guk xaratu eta proposatzen dugu. Entzuten alda elkarte edo pertsona batzuk beti denen kontra direla. Baina bizi beti aritu da xaraketak egiten, baita ere diagnostiko kritikoak egiten. Aldi berean, aterabideak eta bestelako bide zehatzak proposatzen, alternatibak proposatzen. Bizik formakuntzak ere altolatzen ditu, eta beti ekimenak bultzatzen. Adibidez, bizikletako bideak eskaz dira miarritze angelu Baiona hiri eremutan, BAB den zendena. Egoera hori fermuki xalatzen dugu, baina aldi berean txostenak egiten ditugu agintariei aterabideak proposatzeko. Horregatik erraiten dugu erradikalak garela, baita ere pragmatikoak. Erradikalak xalatzen dugulako, eta pragmatikoak gauzen aldatzeko neurriak proposatzen ditugulako. Gero, gure lan manerak aipatuko ditut. Beraz, gure ekintzak beti estrategia batean barnean kokatzen dira, eta pentsatuak dira publikoa sentsibilizatzeko, eta justut prentsa mugiarazteko. Ekintzak erakargiak izateko pentsatuak dira, umoretsuak eta eraginkorrak. Sakonki prestatzen ditugu, eta bilkura batzuetan badugu funtzionamendu berezi bat. Demokrazia, parte hartzea, erabakitzeko ernetasuna batzen ditugu. Gure bilkurak beti tenorez hasten dira, eta tenorez bukatzen dira. Parte hartuko dutenai gai zerrenda bidatzen diegu, eta pertan zehaztua da zenbat minutu pasatuko ditugun gai bakotzaren lantzeko. Gero bada animatzaile bat, mediatzaile bat, bilkulak udatzen duena, eta hitza banatzen du. Keinu batzuk erabiltzen ditugu, hor dira argazkian, bo, ados, ez ados, be hitzartzea eskua lekin, eta aintzinatzeko hori egiten dugu. Gure bilkulak beti biziki sakonak dira, baita ere, besta egiten badakigu, eta elgarrikin denbora goxoa pasatzen dugu giro honean. Biziren lan osoa ez dugu dena orkestuko, beraz, lau arlo hartu ditugu, hor ikusten duzuen bezala, eskualerritik kanpo ibiltzen den mugimendu bat sortu dugu, alternatiba. Alternatiba diendartearen mobilizazio prozesu bat da, eta da altaketa klimatikoaren desafioari buru egiteko.
lehen alternatiba erriska 2013an eginda Baionan. Honek proposamen hainitz agedian eman ditu. Adibidez, eguneroko bizian jakiteko zer egin, klima arazoa areagotu gabe ongi bizitzeko. Proposamen praktikoak, tailerak, mintzaldiak, eta geroztik, 130 erriska izan dira Europan eta munduan zehar. Eta bi bizikleta itzuli klima aldaketaren gaia gehiago ezagurazteko egin dira, ere Europa mailan. Bigarren arlo bat, beraz, hor ikusten dituzu argazkietan, bortizkeria gabeko elkarte bat sortu da Frantzian, ANV COP21, Action Non-Violente COP21. Elkarte horrekin, potreten kampaina, argazkien kampaina eraman dugu, Macronen politikaren txaratzeko, ingurumenari dagokionez. Macron lehendakariak klimaren txapeldun gisa orkesten da, bainan Frantzian gutxi egiten du klimaren alde. Beraz, horren txalatzeko, bere potreta, bere argazkia, kentzen dugu udaletxetatik. Eta leku huts bat utziz, erakusten dugu bere politikaren hutsa. Horrek erakutsi nahi du Macronen politika itxurazkoa dela bakarrik. Orotarat, 128 potret edo argazki kendu ditugu Frantzia mailan, eta batzuk berriz erakutsi ditugu, buruz behiti, G7aren kadietara. Kusten duzuen bezala. Atxiloketa hainitz izan dira, eta militante hainitz hauzitan dira, horrengatik. Bost urteko presondegi zigorra eta 80.000 euroko isuna arriskatzen dute. Baina, kampainako jarzun handia ukandu Frantzia mailan eta munduko prentsan ere. Segitzen dugu, beraz gure proiektu potoloarekin, eskualerri buru diabe. Gure ustez, beste mundu baten eraikitzeko, mundializazioari aurre egiteko, maila egokiena da gure lurraldea. Lurralde buru diabeak behar ditugu, baina hala ere elgarrekin lotuak. Proiektu bat diseinatzen ari gira buru diabetza handitzeko ere mundu desberdinetan, aipatu duzun bezala, elikadura, energia, zaborren kudeaketa, kultura, eta enberse ardatz. Proiektu hau diendea nitzekin landu dugu, eta osatzen ari gira, ez da bukatua. Ipar Euskal Herrian dinamika berezi bat badugu, eta baliatzen aldugu laborategi gisa, gauza berri bat zuen eraikitzeko. Gero, transizioa beraz gure hautetxiekin. 2014an abiatu zen udal hauteskundeekin eta beste urrats bat egin dugu joan den urtean. Auzapezak, alkateak eta beren taldeak berriz hautatu ditugulako. Tresnak usa bat egin genuen udalen mailan, klima energia saileko politikan zer egiten ahalden azaltzeko, aiei azaltzeko. Hainbat arlotan, irigintza, mugikortasuna, energia, eraikuntzak, laborantza, ekonomia, kontsumoeko arduratsua, zaborak. Hauteskundeak aintzin, hautagai gehienek engaiamandu batzuk hartu zituzten. Hor ikusten dituzu engaiamanduak tiki-tiki, meba dira 7 gai nagusi, aipatu ditudanak. Eta hor begiratzen dugu nula bete duten haien hitza. Eta 2008an bultzatu duguna, Ipar Euskal Herriaren metamorfosi ekologikoaren aldeko ituna deitu dugu. Eta kampaina behor lehen urtea da, adikira autetxiekin lan egiten. Gero, horra, beraz beti gure ekin zen argazki batzu. Klima aldaketa larritzen ari da, eta borroka ez da inoiz irabazia. Baina biltzen ditugu jende gero eta gehiago, kontzienteagoak. Eta segur gara bizik bere partia egin duela horretarako. Ipar Euskal Herrian bereziki, bai eta Frantzian.
jendeari erakusten diogu zerbait egiten ahaldela, atera bideak badiela, ez dela etxitu behar. Hora, nire partea, beraz bigarrenik, aipatu dutan lana utitxeekin, udale etxeekin, Xabirek zehaztuko du gehiago. Beraz, atal bat eta lan egiteko molde bat dut pixkat leho gutxitan presentatuko. Ideia da erakusterat militantziak eta gauzen aldatzeko, ekiteko egin ezberdinak badirela, eta bat da bizik eraman duena, Sabinek aipatu duena, da erriko etxeetako, udaletxeetako mailan, larrialdi klimatikoa eta jorratzeko bideak gauzatzeko parada hori nola baliatzea ikusi du bizik. Orduan, presentatzen dauzet laburbilduz Ipar Euskal Herriaren testu ingurua, eta gero 2014an egin den lana, eta 2020an jakin dezazuen ze mailatan ere saiatzen giren eraginkortasuna lortzen aldaketa klimatikoa borrokatzeko lurralde mailan badirelako ere, naiz eta nazioarte mailan egiten diren estatu akordioak, Pariseko COP eta olako elementuak, lurraldean badira tresna batzu, eta nola tresna horiek ez diran zuzenean herritarren esku, baina bitartekariak diren autetxien bidez, nola aktibatu tresna horiek presentatzeko xedea da, bost minutaz presentatzeko xedea da. Ipar Euskal Herria da, 300.000 biztanleko lurraldea, Euskal Herriko hiru probintziek osatzen dute, 148 udaletxe badira, eta duela 2017ko urtarrilaren lehenetik geroz, 148 udaletxe horiek, baute lehen instituzio bat, azken finan, Ipar Euskal Herria ordezkatzen duena, eta 148 udaletxe horiek biltzen dituen mankomunitate bat, deitzen duguna guk, irigune elkargoa. Ideia da, orduan, testu inguru hortan, ze tresna badute udaletxek eta mankomunitateak, bai, lege ideala aldaketa klimatikoa borrokatzeko edo klima lege amestua, orai azken garaietan aipatu dena etorri aurretik, eta tamalez etortzekotan zen klima legea ere gaur egun ez da bat ere behar zen eraginkortasunarekin, anartean diren tresnak eta diren tokian nola aktibarazi egoera alde oneruntz bultzatzeko. Hori da xedea, eta eginden desmartxa zehaztuko dautzegu, beraz, 2014an izan diren udaletxetako hauteskuten karietara, eta 2020an ere berritu diren hauteskuten karietara. Ideia batuk aiteko, eta hori kontuan hartu behar da, hauteskunden karietara, 148 udaletxetan zerrendak aurkezten dira. Erran nahi du, hainbat herritar implikatzen direla, eta horrek ordezkatzen ororen buru aterako direla hortik, 2000 pasa hautetxi. Baina, garaietan, hauteskunden garaian, milaka dira herritarrak, zerrenda ezberdinak baitirelako herri bakoitzaren zat, aktibatuko dira, mobilizatuko direna, eta hor dugu aurkeztuko, bizik nola momentu horietan, aldaketa klimatikoaren gaia erdikunean ezartzen duen, eta erritar hoiei beren gogoetak egiten duztelarik udaletxan ze egingo dugu, ze lehentasun emango dugu, aldaketa klimatikoaren jorratzeko moldeak eta tresnak presentatzen dituen. Horiekola, 2014ko ezaugarria, Sabinek aipatu dituen elementu batzu, izan zen tresnak utxa bat, garai hartako legediak onartzen zituen elementu guztiak aktibatuz geroz, 2013 neugirekin, zehatzak, 13 arlotan zirenak, eta plantan emana izan zen, eta aurkeztua izan zen udaletxe guziei, eta zerrenda guziei. Eta ideia zen, hortik landa, haiek integratzea engaiendimendu moduan, eta beren programetan ere, tresna kutsabietako hainbat neurri. 2030 erri, udaletxe, 148, hola da, engaiatua agertu ziren hauteskundetarik landa, eta 2030 udaletxe horiek ordezkatzen zuten Ipar Euskal Herriaren 175 biztanlegoaren ikuspuntutik. Eta, noski, egin dena da, lehenbizik, baikorki ikusi erdigunan ezari delako aldaketa klimatikoaren gaia, baina ez da hortan gelditu bakarrik 2014ko argazki hori saiatu dena da, ondoko 6 urtetan jarraipen bat egitera ikusteko hitzetarik ekintzetara nola deklinatzen zen. Hortamalez,
ba, konturatu bira asko udaletxek ohitura zutela egin batean engaiatzera, baina ez jarraipen herritarrik ukaitera, eta jarraipen herritarraren ondorioa izan da, ba, hiru txosten egin direla, PK informazioak biltzeko, nola gauzatu zituzten, hartu zituzten hitzak, eta hor, ba, txostenen ondorioa izan da, ba, tresnakutxan hartu zituzten neurrietan, gutxienez, ba ez dela behar denenerat aurreratu, eta azken finean hartu zituzten engaiementuak bataz beste balin bazen 53 neurrietarik 13ko bat edolako zerbait, ba haien erdiak aurrerarazi dituztela behar zen neurrian. Hots, ba ohartu gira, 6 urteko esperientziarekin, naiz ta txostenak egin 3 agintaldian, nahiz eta herritar presentzia segurtatu hauteskunden garaian, baina gero bilerak eginez eta dena, ba ez dela errez hori ezartzea erdikunean. Beraz, gabe txarrago denez, ba erabaki dugu, 2020an berriz gaia zentroan ezartzera, jakinez legediak aurreratu zirela, larrialdi klimatikoa txartuz joan dela, eta orduan 2020ko hauteskundeentzat erabakia izan da ez tresnakutxa bat emaitera neurri batzu hartzen ditut eta besteak ito, baina metamorfosi ekologikoaren ituna proposatzera. Zer nahi du, 7 arlotan, eta aipatu direnak lehenago, mugikortasunetik energiara, elikaduratik pasatuz, tokiko ekonomiara, eta ba, nola egin udaletxeetan kargu hartuko zuten zerrendak, engaiatzerat edozein erabaki hartuko zutelarik aintzat hartzera, ba, 7 arloietako ondorioak eta lehentasunak edozein arlotan. Ez egitera, ba, nik hartu dut mugikortasunaren zat engaiamendu bat, bizikleta bide bat egitera. Eta hori egin dut, eta beste guztiak, kitxo, ez, nik mugikortasunaren arloan, datorren 6 urteetan, hartuko dut engaiamendu bat, lehentasuna emaitea autoaren alternatiba guziei. Eta hori aintzat hartzea erabaki guztietan. Piskat filosofia hori aldatzeko sedea izan da, metamorfosiaren dituna antolatu delarik, kanpaina berezia eginda, zerrenda aurkeztuz, eta martxa berezi bat eginda Mauletik, Baionaraino joan dena, ba, premia, dokumento horren premia eta aurkezteko, ororen buru, 46 udaletxe engaiatuak ditugu orai, datorren ba, 6 urteen zat, Ipar Euskal Herriaren biztanlegoaren 162 ordezkatzen dute, herria handi batzu ba, ez direlako engaiatua egon azken finean, eta orai ba, plantaren baiten duguna da, horren gauzatzeko eta horren ikusteko, azken 6 urtetako esperientziaren aritik, ba, ze egin behar diren neurri berri batzu plantaren baiten ditugu. Begirale sare bat antolatu da, herritarrak herri ezberdinetan berekatzen dute gaitaz, jarraipen lan horren egiteko xedea, eta ikusteko nola hartzen diren neurriak ba, koherentzia baduten itunarekin edo ez. Kultural, nola egiten da, konturatu gira gai hori, ez dela oraino egunerokotasunan sartua, bai herritarren zat eta bai autetxien zat, eta nola egin hartu diren engaiamendu ezberdin horiek, ba, izaiteko horre presentzia bat, eta horregatik ba, aldizkari bat ere antolatzen da numerikoa, eta banatzen duguna, eta utziko izkizu eguna, hola, ba, hainbat aletan, herri ezberdinetan, ikusteko ba, hartu diren hitzetarik, ekintzetara zonbat aurrera pauso ongi egin diren, edo ez, ze informazio praktiko kaiten aldiren, ba, urunago joaiteko, eta hori egina da, ba, frantsesez eta euskeraz, eta ba, datorren 6 urtetan, urtean 5 edo 6 alerekin, ba, gaia zentuan atxikitzeko, ez? Eta bukatzeko, ba, orai egingo dugu lehen txostena, azaroari buruz bagoaz, ba, lehen bilan bat egiteko, COVID garaiak ez gaitu lagundu, bazen berritasun bat aurten zen, ba, itunaren 7 gaientzat, ukaitera aditu 7 itzaldi, Ipar Euskal Herriko gune ezberdinetan, autetxiak gomitatuz, autetxiak dituzten diru laguntza bereziak ere ba, aktibatuz erresteko antolakuntza hori, eta zen 7 itzaldi, 7 gai, itunan diren 7 gaiak, 7 gune, eta 7 aditu eta aritu uztartuz, ba, hori ere erresteko. Dena prezen, baina etxeratzen manu eta olako elementuek, ba, momentuz atzeratu dute tresna hori, baina ideia da, hobetzea eta datorren 6 urtetan gaia ba, zentroan atxikitzea eta autetxeak aktibo atxikitzea gai horietan engaiamenduek eraldaketa konkretua sor dezaten udaletxetan. Ba, gutxi gora, bera, hortan gira gu, momentukotz, dokumentua ikusiko duzu utziko ditugu paketak bukaeran, baina horrek emaiten du gutxi gora bera ze saiakera emaiten ditugun
ba, eskala hortan diren tresnak ere ba, aktibatzeko, eta udaletxetan hartzen diren neurriek ba, aldaketa klimatikoaren iturria diren berotegiko efektuzko gasen isurketak ba, alden neurrian txipi ditzaten, eta lehengo praktikak ba, saihestu ditzaten beste eredu batzu segituz. Hala, edibidea horrentzat, eta gero. Eta bukatzeko, irugarren partean, denbora, bost minutu. Beraz, adibide batzu hartuko ditut garraioen arloan, zer egiten dugun, alor, prezeski, BAB inguruan ekintzak egiten dira, BAB, beraz, miarritzen gero baiona hiri edemuan. Berriz izoz mendia ipatuko dut, bizatiak, bon, autosko joan etorriek ipar eskoalerria eta mundu mailan nahasmendu klimatikoa eragiten dute, miarritze angelu doa jonan bezala, eta bizik azken urteetan eramanduen lanak garraio bide alternatiboen aintzinan emaiteko, ezin da mugatu ekintza hoiei bakarrik. Beraz, hauek izoz mendiaren punta usatzen dute, baina azpian, aipatu duen bezala Xabierrek, sinauhi lana gordetzen da. Militanteek proposamen hainitz egiten dituzte autetxiekin, edo teknikariekin, hirien teknikariekin, bilkura batzuekin, lekuaren gainera egiten ditugu ere bisitak, eta lan eta ekintza horiek guziak, batzen dituen estrategiaren etengabeko lantzeaz osatua dugu gure lana. Etxempo hainitz, beraz, autatu ditugu bi, Baiona aldean trambus linea bat idekida 2019, eta hor, garraio bide alternatiboen aldeko talde bat berriz aktibatu zen bizin, ikusiz, obreetan, biziketen zat, ez zela antolaketa bat pentsatua izan. Penarekin oartu ginen hortaz, eta denbora galtzea ere. Diru kupuru handiak inbertitu dizideradik, eta bide osoak berriz egin zituzten, me biziketari pentsatu gabe. Mugikortasunen sindikatuak eta erabakitzaile ziren hautetxeak ez zuten aukera baliatu hori egiteko. Beraz, hor be ikusi ditugun ekintzak biziketerekin bizikleta irautzak, tintatzeko ere lurrean, hor egin dira ekintza hainitz. Eta gainera hori guztia ilegaltasun handian egin zen. Frantzian bada ingurumen kodea bat, eta mila beratziun eta larogoita maseiko artikulu bat urratzen dute. Beraz, badugu goita bost eta edo goita mar urteren beranta. Alta, jandugun bezala, 2009-tik bizi, jotake aritzen da inkestak, proposamenak, defentsa bilkurak egiten, beraz, udalekin, gero badugu ere departamendua, diputazioaren... Tipiagoa da, departamendua guretzat, kantonamendua erraten dugu, edo garraioen sindikatuarekin ere proposamenak egiten ditugu. Eta ere hor dokumento ofizialen eraikitzean gure iritziak ekartzen ditugu, badira mugikortasun planak, bizikleta planak edo hiribidaien planak bozkatua direnak gure irigune elkargoan. Elkarteak fase honetatik ondorio bat ateratu zuen. Erri mobilizazioek osatzen duten indar harremena atxiki gabe, garraio bide alternatiboek beren premia galtzen dute. Horrek erran nahi du, autetxien solasetan lehentasunetarik ateratzen direla. Azken adibite batzu, aipatzen alditut. Beraz, azken hiru urte hauetan, Baionako txirindola bizikleta tailerraren proposamen lanarekin batera, fruitu ugari eman ditu. Baionan bereziki, Marechal Soult etorbidea bizikleta autobusa bidearen itzulera lortu dugu. Bi bizikleta bide berriak, Ale Polmi edo Zupiriaren erdigunearekin lotzen duena, beti Baionan. Eta ere, marxandiren beste proiektu batzu,
eta erriko etxearen partez mugikortasun ez zien inguruko erritaren kontsultatzeari buruzko beste jarrera bat lortu dugu. Eta bigarren tranbuseko linea joan den apirilean idekida, eta hor proiektu hortan ebe bizikleta kontuan hartua izan zen, ez lehen linean bezala. Beraz, lortzen ditugu gauz batzu. Eta hor, azken berriak, mugikortasunen sindikatuak, lehendakariak kompromisoa hartu du, BAB etorbidea zarkatzen du Miarritzean gelu Baiona, eta urtez galdetzen dugun bizikleta bidea, berrikitan diakin dugu estudio bat hasiko zuela hilairetik goiti. Horra, pausu txikiak lortzen ditugu. Segitzeko eman ditugun adibide eta metodo ezberdinak bizik antolatzen duen klima egonaldian, eldu den hastean guk ere badugu formankuntza haste bat, beraz bausatuko dut afitxa kampuan. Haste osoan segitzen ditugu, sakontzen ditugu metodoak eta formakuntzak biziren mugimenduan. Eta bukatzeko, etxeratze garaiko ekoizpen bat atsemanen duzue ere kanpoan mainan, bi hizkuntzetan, frantsesez eta eskuaraz. Eta horrekin bukatzen dut, eta etorkizuna hemen balitz. Baikortasunez betea. Baikortasunez betea. Mi esker. Bueno, inor galderarik edo badu? Ni galdera bat, metamorfosi hitza zergatik, bueno, ez jakintasunetik galdetzen dut, bizik sortu hautatutako hitz bada, eta zer nola definituko zenukete? Osa, transizioa da, desazkundea da, eraldaketa da, zer esan nahi du metamorfosiak? Gogo eta etorri zen, transizio hitza berez funtsezela nola pasatu fosil erregaietan dependentzia duen eta aldaketa klimatikoa testu inguruat duen erri batetik nola pasa fosilatik independente den erri batera eta aldaketa klimatiko hori egokitzen den erri batera. Hitzak berez bazuen bere indaja, baina saltsa guztietan sartu da. Eta transizioa bilakatzen zen, berdez pintatzeko elementu bat, eta gogoetan sakonduz gero, erginen, transizioa nornaik erabiltzen duen une honetan, berdin elementu bat behar dena gehiago ikusi, ez denez eraldatu eta gure egiteko moldeak, eta ez berdez pintatzen duzularik beti segituko duzu arraren moduan bizitzen. Aldiz, metamorfosia zen, eraldatu gure egiteko moldeak, eta ikusi zeinek gure bizibaldintzak lurralde honetan nola egin aldaketa klimatikoa aintzat hartzeko, baina orokorki, eta ez da pintura batekin gelditzen den elementua, zen eraldatu eta argetik pinpilin pausara pasatzeko metamorfosiaren irudi hori beste batzuk garatu dute, baina gure gogoetarekin hobekiago etortzen zen, transizio hitza hortarik pixkat ezberdintzeko, eta metamorfosiaren indar hori ere gure ganat hartzeko, gogo eta zela gure bizitzeko baldintzak eta moldeak berriz ikustea eta molde bat atsemaita albezain batek gozatzeko para daukantzezan alternatiba horiek badutelako beren eraginkortasuna eta erakargarritasuna eta gure lana zen horretan hori plazaratzea. Metamorfosia zentzu horretan pasatu da. Begit. Ados. Hemen pare bat galdera. Eskerrik asko, niri asko gustatu zaitzuen aurkezpena, eskerrik asko antolatzailei ere gizarte mugimenduen, baina batez ere Iparraldeko ikuspegia eta ekintzak hemen entzuteko eta ezagutzeko aukera emateagatik. Nik bi galdera edo bi, ez dakit, bata da, zer izan da errezen zuentzako udal txikiekin lan egitea, Baionako hainbat adibide jarri dituzulako, nik nire esperientzia daukat, hemen, ordu jakinen, zeuena, eta ia
ba, ez dakit, gomendiorik edo arrakastatxo izan den adibiderik partekatzeko daukazuen. Eta bigarrena burura etorri zait litigio klimatikoak, edo ez dakit hitz hori, baina bueno, epaitegietan orain gertatzen ari diren erabakiak, eta orain dela gitxi ikusi genuen ba, Frantziko gobernuaren kontrako epai bat, ez? Sententzia bat, non esaten zuen ez zela kompromiso klimatikoa, ez zela nahikoa, ez? Eta ardun jakin nahi nuen ia horren segida jarraipena egin duzuen, hango taldeekin edo iritziren bat daukazuen horren inguruan. Ia esker. Hor badituzu, beraz ni xaran bizi naiz eta ari naiz nire rian erritxiki bat da. Eta nola egiten dugu autotxiekin, berenik zengira ostatuetan eta gero bilkula galdetzen eta beti horra presente izan eta galderak pausatu eta errikoetxean ibili askotan, voilà. Nik hola egiten dut eta ez ditut bilkula formalak beti galdetzen, ezin da badute haien lana eta erritikietan ez da posible, beraz badakite nor naizen eta tresnak ekartzen ditut. Orain baditut mesu batzu nola egiten aldugun, behor adidida bisiketa bideak asmatzen xaran eta zuk badituzu tresnak eta legearen aldetik autetxiek ez dituzte legeak ere ezagutzen. Autetxiek ez dira formatuak erritikietan. Beraz erritikietan hola pasatzen da, informalki askotan. Baionako adibidea. Bueno, eta oroak, eta zen gizaz, da 148 erriko etxe ditugunez, Siberotik elapur dira, basen afarroan erdian, badira ia erdiak, 70, eta neurriak oso, izaiten alda, 70,000 biztanleko erriko etxe bat, baina beste batzu 200 eta oran, sare lana, albezain urbila ukaitea bitartekariak, eta horregatik begirale sarea da ideia da, ba, erri bakotxan ukaitera, ez du beti lortzen, baina auzokoa balin bada ere, eta udaletxekin badira medio klasikoak pundua egiteko, txostena osatzeko momentuan emaiten dizkibuten erantzunak, ba, e-mail formal batekin bidez joaiten dira, baina gero badira, deiak egiten dituzena auzoko erritarrek, ba, udaletxarekin jarraipen hori egiteko, lortu duzu emezu bat, osatu dituzu erantzunak, eta hori gauzatzeko gan, eta tresna berri bat orain ematen duguna, hau da, ba, emaiten dituela adibide onak egin dute hiri honetan, txipia da, baina lortu du egiten, eta zuk ez duzu lortzen. Eta nola egin, esperientzak hartu, ba, udaletxe handi batzuk egin dute, euskal monetaren erabiltzeko konpromiso hartu, txipi batzuk dudak bazituzten gure eskualdean, baina hartu gira beste Siberoan bazutela egin zutela, ni basen afarotik banator. Orduan, da, esperientza partekatzearekin lortzen da, ba, dinamika baiko hori egiten, eta ideia da gauzatzea, errestea, eta gaizki doalarik hori ba, erakustea, baina ordan harremanak ezberdinak dira, haundi eta txipien artean, baina biterkatzen ditugu hurbiltzeko moldeak, ez? Eta bestea, litigio klimatikoa, da frantses estatuak ez dituela bere lege, klima legearekin, bere estatuak dituen tresna ofizialek dute arakatu lege horren ondorioak zein zanen ziren, eta hartzen dira, ba, lege hori baldin eta ofizializatzen badute eta horren azken ikutsuak ari dira egiten, ez duela frantses estatuak 2015 COP21-aren izenpetzean hartu zituen engaiamenduen ba, gauzatzeko baldintzarik ukaren. Orain badira ba, arlo hortan ere, estatu mailan erritarrek eta hainbat erakundek auzipetzen dute frantses estatua ez duelako ba, aintzat hartzen aldaketa klimatikoaren kontra eman behar diren neurri horiek ez dituelako aski eraginkorrak hartzen. Bizik deklinatu duena da udaletxeek ez dut eta berritasun bada Biarritzeko kasuan udaletxeek ere ba, lege batzu, duela 25 urte hor diren lege batzu ez dituzte respetatzen, eran nahi du edozein bide berriz antolatzen duzularik, duela 25 urteko lege bada, behartu azinela autoari alternatiba bat eskaintzea. Baldintza fisikoek eta onartzen duten neurrian, ez formato bat, baina edoze, neurri bat erakustea. Eta hori zen poliki-poliki ideia, lege horren bidez, eraldatzea lurraldeko bide guzien ba, formatua
apurka sartuz, ja lanak egingo dituzue bideo honetan, ba, alternatiba bat eskaini, garraio bideo alternatiboi. Eta hori ez dute respetatzen, batzuk ezakitelako, beste batzuk badakite, baina herritarrak ez dira aski goiz iratzartzen, erraiteko ba, hemen ez duzu egin, eta behin legearen urratzea pasatu alin bada, ba, legalki lege urratzea onartu bada. Eta holako lan maila ezberdinetan egin diten diren eta lanak dira bizik deklinatu du hori ba garraioaren arloan hasteko lehenaldikotz ba udaletxe bati eganez bilerak egin ditugu eta dena baina zure zerbitzuak ez dute errespetatu hori tribunal administratibora emango dugu elementu bat eta poliki poliki gauza desblokatu da hasteko udaletxak biarritzeko kasua zen ohartu da, auraiko auzapezak esan du, abai aurreko zerbitzuek eta aurreko gehiengoak etzuela onartu, etzuela legea respetatu eta orai ongi egingo zutela, alternatiba eskainduko zutela biziketarentzat eta hola. Ezin bigaldera. Vale, dokumentuak bukaeran dutziko ditugu. Hartu lasai, baina nuzik ditugu. Sarrerako.